Kaixo guztioi. Gaurkoan Moebiusen xingolaren inguruan arituko gara. Horretarako, bideo honetan betaurreko topologikoak janztea eskatuko dizuegu, eta gaur azalduko ditugun kontzeptuak topologiaren ikuspuntutik begiratzea. Laburki esanda, topologia objektuen ezaugarri kualitatiboak lantzen dituen matematikaren arloa da. Hobeto ulertu ahal izateko, ikus dezagun adibide bat. Geometrian, esate baterako, teniseko pilota eta futboleko baloia ez dira gauza bera. Izan ere, geometriaren munduan tamainak garrantzia du. Aldiz, betaurreko topologikoen bitartez begiratuz gero, bi objektu horiek berdinak dira. Azken batean, biak gainazal itxialt girelako, eta biek estaltzen baitute airez beteriko volumen bat. Beste adibide bat izango litzateke plastilinarena. Hau da, demagun plastilina bat daukagula eta deformatzen dugula plastilina hautsi edo itsatsi gabe. Orduan, lortzen dugun objektu berria eta deformatu aurretik geneukana, topologikoki baliokideak izango dira. Laukizuzen baten bi muturrak itsatsita, zilindro bat lortuko dugu, baina bi muturrak elkarri itsatsi aurretik laukizuzenari bira bat ematen badiogu, lortzen duguna ez da zilindro bat izango, Moebiusen xingola bat baizik. Bi hauek ez dira topologikoki baliokideak, ezaugarri topologiko ezberdinak dituztelako. Jadanik aurreratu dugun bezalaxe, Moebiusen xingola eta zilindroa topologikoki ez dira berdinak. Azter ditzagun beraz, desberdintasun nabarmenenak. Hemen ikus daiteken bezalaxe, zilindroaren alde batetik lerro zuzen bat marrazten hasten baldin bagara puntu berera iritsi arte, kontura gaitezke alde bat guztiz margoturik geldituko zaigula. Bestea margoztu gabe dagoelarik. Honek zera esan nahi du? Zilindroak bi alde desberdin dituela. Bestalde, egin dezagun berdina xingolarekin. Irudi honetan argi ikus daiteken bezalaxe, ez dago xingola osoan margoztu gabeko atalik. Hau da, ikusi dugu xingolak alde bakarra duela. Desberdintasun bisual honek zilindroaren eta Moebiusen xingolaren arteko lehen desberdintasuna edo lehen kontrastea erakusten digu. Hainbat desberdintasun gehiago dituzten arren, gaurkoan ez ditugu orientagarritasuna edota kurba kopurua bezalako propietateak aztertuko. Baina bai aztertuko dugu zer gertatzen den bi figurak mozten ditugunean. Lehenik eta behin, moz dezagun zilindro bat bi zatitan plano baten bitartez. Hasierako zilindroa moztean, ikus dezakegu bi zilindro txiki osatzen direla. Baina berdina gertatuko ote da Moebiusen xingolarekin, hau da, bi xingola txiki lortuko dira handi bat moztean? Erantzuna ezezkoa da. Izan ere, Moebiusen xingola erditik moztuz gero ez ditugu bi xingola berri lortzen. Zilindro handi bat baizik. Desberdintasun topologiko honek, bi elementu geometriko hauen arteko desberdintasuna nabarmentzeko balio digu. Azkenean, Moebiusen xingolak bizitzan dituen zenbait erabilera ikusiko ditugu. Moebiusen xingola arlo askotan erabili izan da historian zehar. Horien artean, ingeniaritzan, arkitekturan, artean... Ingeniaritzan oso erabilgarria da Moebiusen xingola. Horrelako patente asko daude. Horien artean, uhal asko Moebiusen xingolak dira. Uhala zilindrikoa bada, denbora osoan alde berdina gastatzen da, barrukoa. Baina uhala Moebiusen xingola bada, alde bakarra duenez, azalera bikoitza izango du. Beraz, bikoitza iraungo du. Bestalde, arkitekturan eta modan ere Moebiusen xingolak erabiltzen dira. Askotan ez da erraza tolestura horiekin erabilgarriak diren eraikin edo objektuak egitea. Erraza ez izan arren, horien adibide batzuk ikusiko ditugu. Argazki hauetan ikus dezakegun bezala, Moebiusen zubia, Moebiusen kafe maila edo Moebiusen sofa bat eraikitzea posible izan da. Horrez gain, Moebiusen zapatak ere sortu dituzte. Eta azkenik, aipatu behar dugu, konturatu gabe Moebius banda oso presente daukagula egunerokotasunean. Horren adibide dira egunero ikusten ditugun sinbolo asko. Besteak beste, birtziklapenaren sinboloa edo driveko sinboloa. Moebiusen bandak dira. Eta hau izan da guztia.
Bideoari amaiera emateko eskerrak eman nahi dizkizuegu bideoa ikustagatik.